ikusita epileptikoetan zenbatekoa da, horrikan daukat, ze beste patologia, immunogutxituaren euskan, baina hori hartatu gala konturatzen ditzen. Jakineko nuke benetan ze jende datorren nire lasterketara, ni ardura duen nahi zer lasterketa ontara. Eta horren ari gatera gero mediko azterketa, probak eskatzezun medikuen gaitasun agiri bat, esan ez, gai da lasterketa hori egiteko. Baina nik zon, berrintzen mediko batek gai da esatea, nire ikusi benetan ze jende daukaten. Eta horrekin, gaitasun agiri hortan, azpiko atalean, galdetegi batek bidez, esan, bueno, nik jakin ez ze jende datorren. Eta gero ora uste dut, taputu gehien naizela postu baino orko dautatu ekin. Ze lastaketara horretik badakit zer datorren eta enez lasai egoten. Orduan, lehenengo urte hortan, ikusi nituen bi epileptiko euskala, bat karbamazepinakin eta besteak eprakin, insulinakin korritzen ere izan beste kirolari bat dukala, gibela traspatatu zeuken eta ondorioz immuno gutxitua zegoen beste Valentziaz bat dukan, linfoma kronikoakin, baino tratamendu aktibo hori gabe, baina zeudenak, artrite reumatoideagatik immuno gutxituta zeudenak, hipertentsioa dela eta bere lehen botika aukerazkoa eta blokenteak zirela, eta esan, aukeran igual nahiago, ez jakin. Ostrukaren egin eta nahiago ez lasaiago jun. Eta berrikuntza bezala, baita eskatu genien parte hartzaile guztiri HDL-ko elektro bat. HDL-ko elektro bat zergatik. Pentsatuko zuen bezala, iraupen luzeko kirolaria dianetan, bihotza egokituta daukate, jardura luzeko ekitaditara egokituta dudenez, bihotzari egokituta. Ezker ventrikulo hipertrofia zentzuak izan ditzazkete, errepolarizazio goiztiarra, radikardiak, eta 150 kilometroan konortea galdun pertsona batek elektro egin, eta ikusten baldin bat elektroitxusi bat, elektroitxusi hori bere izan daiteke. Edo ez. Orduan, elektrobegia, kirolari batzuen HDL-ko elektroak, eta hemengo uin piko hauek ikusita esaten ez zuen. 150 kilometroan sinkopatu baldin bada eta 55 baldin bada korrika ze potasio dauka pertsona honek. Jakin, elektroa egin hau, elektro oso itxusia da, joa. Ja, elektro hori HDL-koan igual baldin bada, beste lasaitasun batekin funtzionatuko dugu, ikusi dezute hori klinikan asko erabiltzen dugula. Elektroa, erakutsi dena hauak, berdina da ezberdina da, horren gauza egiten genuen orduan. Epileptikoa diran edo ez jakiteak urduritasun emantzia bezala, honek lasaitasun asko ematen dugu hartatzeako garaian. Kirolagatik ematen dien egoitzapen itzerrentan, dauzkagu pixkat, 3 taletan banatuta, aldaketa ohikoak eta bere hortan banatu daitezkenak, erdikoak izan daitezkeen aldaketa batzuk, baina pixkat zaindu beharrekoak, eta eskubikoan, izango direke, aldaketa horiek HDL-ko elektrokardiograma bakarrik hartuta, probak gehiago egiteko bideratzen gaituztenak. Errebisatu genuen, eta hemen eskubiko taldean, 7%, 9% dauzkagu korrikalari guztien artean. Orduan, 1.300 korrikalari hartzen dute parte guztira, 3 probak jarraituta, 50-55 pertsonan elektroa dauzkat aparte gordeta, esan ez hauekin ze pasatzen den. Informazio asko zen, eta hori eduki genuen, eta hori aprotxatu dugu aurrerago beste errodamerako lanetan aztertzen juteko. Baina lehenengo urte hartan, lehenengo aldiz dokumentu euskan urte hortan, hartatze zifrak hartu nituen eta esan guen, ea ze topatzen dugun. 2017an behasaineko Euskalmeteko datuak hartuta, datu historikoak hartuta, 35 gradu eta 195eko ezitasuna markatu zigun. Hau Sanferminetan izaten da. Orduan, oso ondo, porrika egiteko, 190 kilometro. 2017an erabaki genunean hau aztertzea izan zen justu urteriko okerrena. Hildako bat izan genuen, lasterketan zehar. Hain justu, lasterketan motxenean, 90 kilometroko lasterketan, 27 kilometroan, bihotze gendiketa bat izan genuen, mendipuntan, iritsi ginen, ateratzea lortu genuen, baina negazte betera, hipoxiak eragindako kalteengatik hil egin zen, eta bertan geratu zen. Orduan, ultradistantzia zer sortu dezake, heriotza sortu dezake.
Kasu honetan, kardiopati iskemiko kasu bat izan zen, momentuan fibrilatu zuen, atera genuen, baina gerora hipoxian ondorioz egindako kalteatik etzan atera. Urte hortan barta ere, beste batek zainketa intentsiunako unitatean bukatu zuen, birikarenagatik. Kirolaria den Gati Txaburu baita ere, barne medikuntzakoak 118 kilometroan korrikalari bat atera egin zuen, lasterketatik aukera daukagu, pertsona bat ikusten baigoz oso ez dagoela ateratzeko. Eta aritz krepitantea ditu biriketan. Arrazistua dauka eta birikadenoak egin zuen. Ez egon larri, ez egon gaizki, proba danak ondo matzuten, baina 28 ordu lasterka egotean ondorioz horre sortu dituen aldaketa hemodinamiko hidroelektrikoa ondorioz, birikadeno batean sartu zen. Eta hori ere deskribatuta dago. Oso portzente bakutan, baina urte hortan, biti. Beste gehienak, sinkopeak, potentzio batikan iabetik edo beroagatik, zorabioak asko, hipoglucemia pare bat, digestio aparatuko ondo ezak, baina horiek askoz gutxiago. Eta gehienak, babak, zauriak, karranpak, problema, osteomuskularrak izango dugu. Baina, biografian zegoenaren proportzio nahiko antzekoan. Urte hortan, estadistikoki, hildako bat gogorra, baina dana bazkigun ekitaldi guztietan, bi biozbiotika geniketa izan ditugu, bat Zumarrako herrian bertan izan zen, eta arazokiak atera zen. Eta beste medikuntan izan zen, atera zen handik, baina gero ospitalean ezin izan zuen gurten, baina hori ere, gaur bertan emetaran pasatzea bat ere, gertarak egin, zoritzen ez. Orduan, lehenengo artikula osabizeko horren iguna izan zen, eta gero horren beste datu izan da, grado mailako lanak egitekoan, aritz, nik kirolan inguruan egin grado mailako lana, zurekin egin dezake, aurrena egin dugu. Eta batok hartu egin du, eta Espainiako kirol medikuntako aldizkarian, urtera instantzia osasuntsua da tituloa jarrita artikula atera genuen. Orduan, inarrek egindako lan honetan, 2017 eta 2018an, 1.000-eko lasterketan luzeenean parte hartu zuten lagina hartu genuen. Datuak egin genuen, behaien kirol ziurtagilean inguruan eta galdetegi bat egin genuen behaien bizio itzulan inguruan, eta gero horren azterketa bat egin genuen. Orduan, horiek datuak objektiboak genituna lehenatik hartutakoak hartuta eta galdetegian lortutakoakin, ondorio batzutan egin txikinen. Ondorietako batzen izan zen, adibidez, bi zenbakiak jarri ginen korrikalari honek, bi urte horietan aldaketak izan zitula. Elektro bat, goitik bera dagoen elektroetan, ez dira aldaketak zertan patologikoak izan nahi, baina garapen bat dago. V2, V3 alorrean, aldaketa bat dago. Horrek izan dugu hipertrofiak erantzu doala izan daiteke. Elektrokardiograman pegatinak egun batetik bestera ez dira justu leku zehatzean jarri, ez zuten bezala pegatina jartzeko leku zehatzak gaudela, baina zehatz horiek espaldia egoki jartzen ere aldaketak egon daitezkela. Kasu honetan ala ere, evoluzio bat egon zen eta hipertrofia bat garatzen ari zen korrikalari. Eta lagin bezala hartuta, batez ere gizonezkoak dira parte hartzen dutenak, gorputz masa indizea kontutan hartuta, 23, ez dira oso argarrek. 23 da estandar. Ez erretzaileak dira, tentsiona daukate, bihozmaiztasuna 53, azterketa fisikoa normala daukate, esfortzukoak egiten dituzte urtero beraien kabuz aldara egiten dutelako, bihotzeko geografia bi urtean behin egiten dute, urtean zehar, 58 aste egiten dute kirola eta 4 aste atxeden bakarrik, astean 10 orduz jarruten dira, entrenatzen, bataz beste, batez ere aerobikoa eta ez beste aerobikoa, entrenamendu gurutzatu egiten dute, muskularki ez gehiagik garatzeko eta eliptika eta biziketa erabiltzen dute, indarra egiten dituzte. Orduan argazki hori hartuta, normaltasun parametroak hartuta, normala dira. Osasuntzuak. Ateratzen den gauza bakarra, 10 ordu entrenatzen dutela astean zehar. Munduko osasun erakundeak 300 minutu, 5 ordu izango ditzake, ordu maksimoak zure jardura fisikoa hobetzeko.
Hain justu, munduko sortzeak grafika hau dauka berean jarrita, eta ikusten da, marra grisez, 3 minututik aurrera, arriskuak eta lesioak areagotzeko aukera dago. Baina testura joaten baldin bagea, gorakan hori 600 minututik gora jartzen du testua. Orduan asko azerretu ditzen. Testuan jartzen baldin baduzu 600 minututik gora baldin bada, arriskuen igoera, zergatik testuan markatu duzu desproportzio hori. Grafika honik eraldatuko da, eta marra urdinekoa litzake benetan jarri berreko modua. 600 minututik gora kaltetzen baldin bada, egintzazuko grafika hori. Eta nun daude gure duiakoko lagin hontako korrekalariak? 600 minututan. Bataz bestea, 10 orduan asko egiten dute, baina arriskuak hasten diran inflexio puntu horren barruan izango nuke. Orduan, nahi eta jarri genuen, titulu bezala artikuluan, ultraizantzia osasuntsua da. Karrera egiten duen egun hori, ez, argi dago. Baina urteko 48 aste horietan egiten duten jarduera fisikoak oso osasuntsua da. Nire lagun batek esaten duzu telebistan da horren zauden ordu guzti egiten, nik korrik egin ez. Sedentarismoa eta jarduera fisikoa. Muturreko lanak, kaltegarriak dira. Hau, ba bueno, 600 orduz goze jartzea larin horretan franja hori. Birika edemak, pazientearek edema pulmonarra izan zuen. Eta birika edemak iraupen kirolarietan deskribatua dago. Azaroan, Badajozen aurkeztu lan hau, Ainhoa Artetxek aurkeztu zuen bere gradumerako lan bezala, eta guk erronka kirol medikuntzakoak Euskalteleko ziklistekin ere harremana dugu, eta planteatu genuen ea birika edema hori ikusten zen. Birika edemak ikusteko klasikoki radiografiak erabilidea, resonantziak, eskanerak, impedantiak ibilidea, baina birika edemak ikusteko ekografiaren erabilera nahiko berria da. Zoritxarrez, COVID-a etorri izanean gauza asko kendu zizkiguten, baina birika edeman balorazioan COVID-ak sortzen zituen pneumoniak, bialdeko pneumoniak ikusteko ekografiaren erabilera asko betu zen. Eta horrekin ikasi duguna, bai lauraldetan eta bai zegiten intentsibotan, ekografiak informazio asko ematen digula. Eta nire sozioan Julen Luzin, UB-an bilizan gara jartan baita eta asko erabiltzen. Aritz, guazen erabiltzera ekografoa birika edemak ikusteko. Orduan, Buelta Espainiako datuak dira, ziklistei etapa aurretik eta ondoren neurketak egiten zen. Eta neurketa ondoren, ekografiaren bidez, ikusi ea birika, bideo bezala ikusten gara estela, birika edeman zartzuak ikusten dira, ezkerrekoan irudi normala balitzake, adina, moderatua edo larri. Ikusten dira franja, kortina horiek hemen larrian ikusten dira franja hori, ordia franja ezberdinak eta gutxiago. Ziklista horietan, ziklista asintomatikoak dira, 3 asteko lasterketan, azkenengo astean, la tercera semana llegan fulminaos. Bai, besteak beste birika edemak egiten dutelako testiradako gai rekuperatzeko urrun dugunerako. Nekatuta dago ez dulkarira, lasterketa baten bukaeran tormaletu goian bukatzen dute, ez dulak, ez oztu inda, sistema immunu gutxituta dauka, egin dulako bai, eta parte ere birika edema dauka. Eta iaz, eumilakeko ultratrailan metara iritzizian, lehenengo 30 korrikalariei bihotzeko ekografia eta birikako ekografia egin genien, eta 15 birika edema zartua zituen, asintomatikoak eta saturazio onarekin. Orduan, hor, egindako ikerketak nahiko oinarrizko izan zen, komitetiko horiek azaldu gabe, orduan, ezin dugu inun publikatu hori datu bezala, baina produ ikerketak horren arira jogo dira, ekografoa eskuratzea arresa da, ekografoan teknika badaukagu, horrekin duguan aztertzea nahiko garrantzitsua izango ditzake. Korrikalaria 8.000 da, garai batean bestelako gaupasak egiten zituen, eta orain gaupasak egiten ditu korrika, eta egun honetan ere esan zen. Hau, lehenok baina osasuntxo bada. Nik lehen egiten bizitzaren asko osasuntxo bada. Eta hemen birika edema zeukan, baina bera, ondo nago, nekatuta, baina birika edema bazeukan. Egun 15 bazeukan. Aurtengo gaia,
ziklo menstrualaren inguruan izan da, eta hemen oso informazio gutxi daukagu. Hartu dituguna da, bibliografiak zer dion ziklo menstrualaren inguruan eta ultraestantziaren inguruan, eta ez dago ezen. 2050 gaur daño dauden artikuluetan urtean 20 artikulu bakarrik publikatzen dira mundu mailan, bataz beste, ziklo menstrualaren inguruan azterketa kirolan eta jarduna fisikoan inguruan. Hortaz, bibliografiak dionetako gozatako bat da, erresistentzia, indarra, errendimendu aerobikoa edo errendimendu anaerobikoa lantzeko ziklo menstrualaren fase ezberdinak daudela. Hortaz, ultradistantzierako daudenak, egun dauetan, borobilez markatuta, fase folikularko iztearean, erresistentzia eta anaerobikoa landu dezakezu. Bazen optimizatzera zure entrenamenduak zure ziklo egoeraren arabera. Bai, eta hori esatzen, bai, katik hau zegoenetan dago. Zekara, oso teorikoa, oso politela, eta 28 egun, baina danako ez dakago ziklo iguala, eta hori aztertzeko analisi hormonalak egin beharko genituzke, zenbaten merezi horrek, edo talde kiroletan, bai, futbolistak ja, gaur zu, indarra lantzea, zu, baina, gutxinez barrekako kilometraren hori aztertu beharko genuke. Galdetegi bidez jarri ginen harremanetan lehenbideko parte hartutako emakumeekin, eta ikusi eguneko 97ak sintomak zituztela. Batez ere, puztuta egotaren sentazioa, nekea, dismenorrea, gehiagizko gosea, sintomak danak. Eta zuetako zenbatek egokitzen zuen entrenamentua zikloaren arabera, 7 bakarrik. Orduan, naiz eta datuak antisorgailu hormonalak hartu edo ez dugu aldaketarik topatu. Aurreko astean, Amerikarra da, aurreko astean izan dira munduko mendi lasterketarako txapelketak Innsbrucken, Austrian. Eta justu emakume honek horren inguruko publikazio bat egin zuen, sare sozialetan, esanez, nire zikloaren araberako entrenamenduak egokitu izan ditut, produktu honen bitartez eta inskribatu eta hogetu dazu, merkatu ere badago, baina ezagutza gero eta gehiago daukagu horren inguruan landu inberdiala gauza. Eta emakumeak eta kirolariak zareten aldetik hori ere egokitzea beharrezkoa da, zintero esatuzu, ez nik egun montan ezin dut. Aerobikera joan, zerenago. Hau da nuen sortu zen, milak egon azterketan hiru aldiz zidun korrikalaria, Elena Calvillo Beasaindarra erizaina da, laguna da. Elena zen oso ondo, baina txindoki puntan egonean regla jetxi zaitu. Eta 80 kilometro faltatzen izkiremetara iristeko. Eta zein dezu? Segi. Eta orduan nik, ez ezagutzatik, nola leiki hori. Bueno, etxuta gaude, hau hola da. Eta horra sortziren, bazen honen inguruko informazioa biltzea. Zuek emakumeak kontuta zaudete, azterketa egunean, arregla bali badator. Izorrai, eta egin behar duzu, baina guk gizonok oso planoa gara dortatik. Gauz askotak gara planoa gara hortan ere bai. Orduan, iruditzen dira egun honen inguruko informazio gutxi hori zabaltzea ezinbesteko zala eta horregatik posaizik horrengo alean. Naiz eta daukagun konklusioa izan, askotan bezala, gehiago landu behar da, ezagutzara ematea horren inguruko informazioa ezinbestekoa zala. Laizter bat. Azpeitin, 75 minutuko lasterketa honetan, pentsatu genuen. Azido laktiko neurtu nahi dugu korrikalarietan. Eta puntu ezberdinak neurtu nahi egitun, azido laktikoan neurketak egiteko lasterketaren zehar. Korrikalari talde batek jarraipena egiten dugu urtean zehar, importa zaizuen lasterketaren zehar hau egiten badegun, eta esatzen, bai. Baina lasterketa joko malin badago gutxi bakean. Kontua Borjak irabaz egin zuen, Guarren bigarren egin zuen, eta beste bat bigarren zijoala utzi egin zuen. Orduan, genekin lagina potentea zala. Egoerak alabera hartuta, 95 kilometrora arte, enun hartzeko aukerik izan, eta azido laktikoan, ez da egiten ondo ikusten da. Laktato kuru bat aztertzen baldin badago, 3 fase bereiztu ditzazkegu. Lehenengo umbrala edo atalasea aerobikotik bera azido laktiko oso gutxi gastatzen dugu. 2 atalaseen artean, azido laktikoa 2 eta 4 artean gehiago astokia gastatzen, eta gero azido silaktikoa sartzen gara. Esango genuke, oso dieselakea, oso turboa gara, eta tarteko hori da pixkat jarraipen luze bat egiteko gaitasuna daukaguna.
55 kilometroan erloi guta jetxe egiten dute. Baina datoz laugune baten ondoren eta neko lasai zituzten. Orduan neurketekin eta gure arrinduarako denok zeuden 5-6 azido laktikoakin, baina hemen lasai zatuzte. Behaien neurketa bat egitun, laborategian edo konsultan egindakoa, eta konsultan daude egin hortan oso ondo. Baina, 55 kilometro ondoren, orain kilometro vertikala falta zizuen hortan, azido laktikoa belarritik ateratzen. Baina, ohituta gaude, hau hori da. Azido laktikoa gola bezala dago, azidosia daukagu, eta gorputzen ere aldaketak egon daude. Orduan, urreko ikerketak hemen preliminal bat egin duen bezala, urrengotan gehiago sakuntzea ere ondo berko litzake. Ze azido laktikoen azterketak asko daude egin da epen laburreko lasterketetan, 1500, arraunean, 20 minutuko esfortzu batean, baina 6 orduko lasterketa batean ez daude ia ikerketarik honen inguruan. Kirol jarraipena egiten dugu, baina kirola hartatzak ere egiten ditugu esan dizuten bezala. Orduan, korrikalarientzat metan iristea pozgarri da bezala guretzako ere, metan zikloa bukatutakoan lantalde osoa, guruturriko lantalde ezberdinekin, egunan bukaera ospatzea oso garrantzitsua da. Goian eskubitan, idur eta edurren medikuta erizainak kanpo tontorren daude, pasatzen dian korrikalari zerbitzua emateko asmotan, eguraldionakin. Baina horten zoritxarrez, zegamaizkorrin hartatzen lanetan izan ginean, ikusten dezue eguraldi oso eskasa izan genuen, eta korrikalariak ez ezik ikusleak edan zeuden. Eta bi ikusleek amildu egin ziren, 15 metroko erorketa bat izan zuten, eta aste bete pasa zuten zeniten intentsiboko unitatean, erorketa horrek eragindakoakin. Orduan, gu osasun langile bezala, korrikalarientzat gauden bezala, ez korrikalarientzat ere hor gaude, eta neurri hortan. 2017an hildako izan genuen hartan, lortu genuen iristea, nola ala, bi kotxe puskatuta eritxe ginen bizitza hori momentu salbatzera, baina gero ez. Eta kasu honetan, ia ezkorrek tontorretik ambulantzia jaisteko laguruko traslado bat izan zen. Ustez larri zeudenak, baina uste baino larriago zeuden gero, Carlosek badaki, eta zorionez baino etxean daude, baina ultra izantzeko hauek kirol mailan oso estremo dion bezala bere kokapena ere, kokapena horrenek ere zaitzen dugu pixkat hartatze benetan. Eta hau pixkat, azkenengo 5 urte hauetan egin duten ikaskelezeroen egin duten lanan inguruan, gozatzeko dago kirola, gozatzeko dago mendia, eta osasun gintza ere nik uste gozatzeko dagoela, nahiz eta azkenengo 3 urte hauetan ondo egian sufritzen. Ordu nuen, lanea sartzea da zazten horiek, ongitorrek izango zate, Josera Carlosekin urte batzua bazki lanean, eta danon artean lortzen dugun egoera luze honi dute batean. Eskerrik asko, eta galera bat emazio, bota